Ekaineko udal batzarra ospatu zen atzo arratsaldeko 7:00 hasita udaletxeko batzar aretoan. Eguneko aztergaiak 10 ziren eta uste baino luzeago izan zen atzoko plenoa, 2 ordutik gora iraun baitzuen. Aztergai guziak onartuak izan ziren, gehienak gainera aho batez. 2 mozio izan ziren eztabaidatuak eta 2 ere onartuak izan ziren eta herritarren galderak ere entzun ahal izan ziren udalbatzarran zehar. Interesgarria izan zen salantzarik gabe 6. puntua, Zarautzen hildakoen alde agur edo omenaldi zibilak egiteko araudiari eman bai zitzaion hasierako onespena. Ekonomia, ogasun eta barne araubideko informazio batzordeak Zarautzen hildakoen alde agur edo omenaldi zibilak egiteko araudia onartzea proposatu du. Araudi honen helburua da hildakoen aldeko hileta eta omenaldi zibiletarako udalaren baimen eta lokalen erabilera arautzea Zaruzko udalmugapean. Aurrekoa ikusita eta aipatutako informazio batzordeak aurrez aldeko irizpena eman ondoren udalbatzarrak aho batez edo gehiengoz erabakiko du. Lehenengoa, Zarautzen hildakoen alde agur edo omenaldi zibilak egiteko araudiari hasierako onespena ematea. Bigarrena, espedientea jendaurrean jartzea 30 eguneko epean. Interesdunek erreklamazio eta iradokizunak aurkeztu ahal izan ditzaten. Jendaurreko informazio izapidea iragerkitaulan, Gipuzkoako aldizkari ofizialian eta probintzian gehien zabaltzen diren egunkarietako batean argitaratuko den iragarkiaren bidez jakinaraziko da. Hirugarrena, erreklamazio edo iradokizunik aurkeztu ezean, ordenantza behin betiko onartutzat hartuko da, berariazko erabakirik hartu behar izan gabe. Dena den, indarrean sartzeko, Gipuzkoako aldizkari ofizialian testu osoa argitaratu beharko da. Hileta erlijioso bat nahi ez dutenei, aukera bat eskainiko zaie, eta modu honetara udaletxeak gune publiko bat jarriko du, eta agurrak edo omenaldiak egiteko aukera eskainiko du. Estatu laiko batean bizi garenez, instituzioek askatasun ideologiko, erlijioso eta kultuzkoa bermatu berdie, pertsona eta gizatalde guztiei. Nahi sinismendunak izan, edo inungo sinismen erlijiosorik ez eduki. Gure herrian dauden hainbat erlijio desberdinek badituzte beraien guneak edo elizak, beraien hileta zerbitzuak eskaintzeko, baina araudi honekin Zarauzko udalak herritarren asegabeko behar bati erantzun nahi dio. Eta horretarako, alkateak aipatu duen bezala, udal erekin pare baten erabilera ahalbidetuko da. Guk aipatu badakigula beste legealdi batzutan ere horrelako proposamenak izan direla, eta ez direla onartuak izan, eta horregatik garrantzia handiagoa ematen diogu gaur onartzeari eta gainera aho batez onartzea. Eta bide batez ere poste gaitu, herritar batzuek egin diguten eskaerari erantzun positiboa emango zaiolako. Hasierako onespena eman zaionez, herritarrak izango dute orain epea euren iritziak emateko, iradokizunak edo proposamenak luzatu ahal izateko. Udalbatzarraren hasieran, Jon Urien alkateak eskatuta, minutu bateko isilunea gorde zuten zinegotziak, etaren esku hildako Eduardo Kuellez Polizia Nazionalaren oroimenean.